Ondo etorri. Gaur hasten da Lidiak loratzen bertso zirkuitoa. Bertso zirkuito hau Otuiak Konsortzi bertsolari gaztieri plazak eta emoteko. Eta kulturetxiek itxiozku leku hau eta gaurtik hasitxe aste biro gitxi gora gara saio ezberdinek egongo die Gernikeko eta inguruko bertsolari gaztiekaz. Eta hasiko garaia, denbori ganin deko guta. Txalo bat mesedez, nire atzien, Irune Basagoiti, Jantzika Gara, Ander Zarrugako, eta Bitxori Intuen Arrako. Eta saioan eta noidan lez, agurrekaz hasiko gara. Olako aukera bat zoik eltzen jakunez guri tarteka, zelan ez dugu gustora hartuko rutinaren aldaketa. Atxaldeon Gernika ze areto polita, gugatoz gogoz beteta, lehortean belili berriak loratzen dabiltza eta lehortean belili berriak loratzen dabiltza eta honeko gorarazten dozte lilia da, lili bertzo baitago bertatik bertara, eta behin etorrita etzeko plazara, zergatik sentitzen dut hainbeste ikara. Eta behin etorrita etzeko plazara, etzean sentitzea bakarrik falta da. Uda berria heldu da ta modu handian, hankak Gernikan eta burua ilargian. Ikantari hasiko gara aforo erdian, irrifar bat loratzen zuen aurpegian. Gaurko saioa ondo joatea, horixe da gure meta. Horretarako erabiliko amona eta kopeta. Arratzaldea eta barikua guk gaudela erreta, ikastolatik etorri nazta orain bertso azterketa. Ikastolatik etorri nazta orain bertso azterketa. Oso ondo, hasiko gara saioaz, eta horretarako Aitzol eta Irune, antzun ez? Aitzol, Irune, COVID egoeri edala eta orduek emoten dozuez ordenadoran aurrien klasiek jasotzen. Horrek ekartzen duen nekiegaz. Hori gitxiez eta egoera normal bat izango bazan moduen exigitzen dutzu irakasliek. Lanpilloa, azterketa asko, nazkatzen hasitxe zauzi ezuek.
COVID egoeri edalata, orduek eta orduek emoten da bezordena oran aurrian, Aitzolek eta Irunek. Horrek ekartzen duen nekiegaz. Hori gitxi ez, eta egoera normal bat izango balitzilez exigiduten dut azterketa asko, lanpiloa, ja naskatzen hasitxe dauz. Azken aldian ohituta gaude ordenagailu klasera, ziurtasunik ez dago eta barruan dena galdera, naiz eta gero etortzen diren erruando botatzera, nik pentsatzen dut gure larruan inorri pintzen otea. Guk nahi duguna kalean egun osoa pasatzen, baina gauzela etxe barruan, mila proiektu egiten. Aste osoa irakasleak guri dauzela estresatzen, asteburu hau betxe barruan egongo gara ikasten. Naiz badakigun egoera hau, bape erreza ez dela, inok ezidan esango baina, faltan daukat ikasgela, irtetzen gara kalera eta edan zerbeza epela, eta gainera jartzen gaituzte gu hiltzailea bezala.
kalean naigu, lagunekin gu, oso ondo pasatzeko. Etxe barruan sartuta gauzta, Odisea probatzeko. Gaztetasuna galduko dugu, 10 batzuk atatzeko. Guk nahi duguna kalean egon. Guk nahi duguna kalean egon, juergak guk botatzeko. Hau nahikoa ez, eta gainera, kendu dute juergetatik, kezkatzen gaitu ganora barik, dauden zenbait erabakik, eta aitzol nik hau guztia, zergatik den badakit. Goian daudenek nahi ez dituzten, ardurak ezartzeagatik. Agintariak lana txartoen, aizerraroa ara. Errua beti gurea da. Errua beti gurea. Errua beti gurea dala. Hori errua beti gurea bada, hori ze hola noin bada. Kriminal batzuk deitzen digute, eta gu hori ez gara. Nahi dutena da etxean egon, ta guk izatea ikara. Bueno, eta inbeste zeresan egoten duen COVID-an gaitxik askorik aldendu barik, Ander eta Janira, hartu mesez. Hospitaleko kafe makinan topeu zaria. Ander,
zu bakunia hartzera deitzu da ben edadeko gizon bat zara. Eta Janire, zu denbora askoan lan eta lan gelditzu barik dabilen medikua. Begirada konplize bat bota betzazu elkarreri eta berbetan hasi zari. Ospitxaleko kafe makinan batu die Ander eta Janire. Ander da edadeko gizon bat bakunie hartzen etorri dana, eta Janire barriz mediku bat sasoi honetan lan eta lan dabilena. Alkarreri begirada konplize bat bota eta berbetan hasi die. Oin bizi gara birusez eta gezurrez ere gainezka. Adinekoak eta gazteak berdin egiten protesta. Hementxe gaude eta bakuna zain, eta hori gutxi ez da. Konfunditzeak makina zarra hasiko bada gainezka. AstraZeneca horrek kalterik egingo ez dozta, ez da. Egingo ez dozta, ez da. AstraZeneca aztertzea ez dugunez horren errez, baina gubiok bakuna gabe gaude enelagun aurrez, ta horregatik esango dotzut oraintze ez dakit nik ez, zeren ertzainak gubiok baino lehenago bakuna gabe. Ez da gelditzen polio gabeko txakurrik, ez da ertzainik. Guztiak bakunatuak guztiak bakunatuak aspaldi daude jadanik. Nik neuk ez dakit zer gertatzen den, beldurra baitaukat gaur nik. Ez dizut esango Janire, beldurrik ez daukat. Bueno, egon lasai zalantza hori, ez dugu eta problema, ta azkenean bakunatzea, benetan dugu lorpena, ta horregatik beldur horregaz ez zazu izan ez dena, ze
ausardia izaten baita bakunarik da onena. Ta ni ausarta izan oi bainaz, ta izango naiz betiko. Txertoa ez hartu, baino nahiago putzu ondo baten mito. Zaratakata edo zerka hor, mila gazteta mutiko. Amiantoak ez paninduenik, enau txertoa egiko. Bai amiantoak gogortu zaitu, ene laguna etzetik, ta horregatik esaten dizut, kafe hau bukatutanik. Gure txandada mugi gaitezen, ene laguna jadanik. Guaz ilaran jarriz labiko denen ta politikoen atzetik. Bale, Aitzol mesedez. Lagoinak ariketin dugu eta azkenengo puntu egon da. Gai igualan inguruan izango die bi ariketak, bale? Denbora librie, Aitzol, denbora librie. Eta denbora librien barruen, tokiatu zen oinak, hone dira. Begira, dira, distira eta mendira. Begira, dira, distira eta mendira. Denbora librea nik izarrei begira, horrek gabaz asko bai diztira. Gabeko lagun batzuk horrek bai gaur dira. Ta betiko bezala ninoa mendira. Ta betiko bezala ninoa mendira. Eta azkenengo oina emonda, azkenengo puntu emonda, batzuentzako gitxi da baina nik ez dut behar gehiago. Batzuentzako gitxi da baina nik ez dut behar gehiago.
mendian egon, hori gura udot, hirian baino nahiago. Ara juneta ni beti noa, ara gora ta gorago. Txiki txikia nazni eta ani baino handiago. Batzuentzako bizi da baina nik ez dut behar gehiago. Eta aurrera jarraitzeko, Irun eta Janire mesedez. Bale, zuen eskola egiten den literatur lehiaketara aurkeztu zaie. Zu Janire, zure lanak txukun eta fin egin da, ipuin propio bat egin dozu, eta aurkeztu egin dozu, klaro. Zuk Irune barriz, Janire eskatu dutzazu zeure lana berak egiteko. Heldu da sari banaketien egune, eta ara nun Irune suertatu dan garaia. Eskolako literatur lehiaketarako Janirek txukun, fin, bere denpori hartunde, bere ipuin propioa aurkeztu dugu. Irunek barriz, betiko alperkerixeraz, Janireri eskatu dutzo lana itxeko. Heldu da sari banaketien egune, eta Irune suertatu da garaia. Nik egin notzun Irune, hortze zure lana, hitz guztiak apainduz, hortze bana, ta horregatik nator, orain zure gana. Badakizula orain sari ardi bana, badakizula orain sari ardi bana. Nik hori pentsau gabe, notzun ba eskatu, ta orain irabazi, ta nola ez ospatu, saria nirea da Janire parkatu, hurrengorako gauzak hobeto pentsatu, hurrengorako gauzak hobeto pentsatu. hori esateko zu dozu adorea, baninaz bai Irune zu baino hobea, nire lana gendula txukun dotorea, irabaztearen da tarifa doblea. Irabaztearen da tarifa doblea. Naiztadakidan asko egin dozula lan, kontratuan olakorik guk ez gendun esan, eta hurrengorako argiagoa izan, eta ipuinetan bazuk txarrena eman, eta bi ipuinetan zuk txarrena eman.
nik hori maiz, hause esango dizut oinaurpegi alaiz, bada irakasle itxibatu egingo naiz, bada irakasle itxibatu egingo naiz. Noraino ekarri gaitu lehiaketen ertzak, nik zurekin ganoraz egon nahi dut behintzat, hortxe jarriko zaitut honen egiletzat, orea zuretzat dirua niretzat, orea zuretzat, dirua Altzeudanek, dano mesez. Ondo etorri gure talentu lehiaketara. Ander, zu izango zara epaile. Atzekoak, kasu honetan albokoak, bakotxak daukon talentu eskutue zein dan aurkeztuko dutzu. Zuk, haien balorazioa inbierko oso, eta amaieran zeinek irabazi duen gure lehiaketie, adirazi. Bai? Irunez ebaztezena. Talentu lehiaketa baten gauz, eta Ander da epailea. Anderren albokoak adiraziko gotzi ezin da neure dekien talentu eskutue, eta Anderrek bere irizpidien arabera balore biherko dugu zein guztiak ongeixen eta zein gitxien. Bai? Gernikaraino iritsi gara, Ander eusko trenen bueltan, eta lekua ondo nun zeuen, balgenkigun bebetan, mobila hartuta azkenean, aurkitu gara kaletan, Ander ni inor baino bienaz, Google Maps kokatzen Google Mapsetan. Ene Irune kontauko dotzut errealidade krudela. Antza topau bai topatu dugu hemengo areto epela. Baina zehozelan heldu bagara ta amentxe badaukela. Jakin Irune guztia txiripaz euk izan dauela. Hainbat talentu izanik zailda, ointzedanak zenbatzea, baina nor
balantzea, nire talentu berezia da beti urduri jartzea. Elkartu gara bertzotarako, gu hemen ailau mukizu, ta holtzaraino igotakoan zenbat nerbio, zenbat izu. Etorri zara balantzaka ta gauza bat diotxut aizu. Hainbeste ona ta hainbeste ara metronomoa irudizu. Talentua deko eta hori da, jentea bai zoratzea. Ez da erreza egiteko ez, baina ez da torturatzea. Zaila dauze orain pentsatu eta ondo asmatzea. Nire talentu sekretua da, zuek hau molestatzea. Etorri zara erdi isilik lehen begu biok agurtzen. Ikusi zaitut erdi urduri, baina esan duzu zuzen. Ta egin duzu ta hortxe zaude. Patxadazko erakusten, baina urduri ipini nauzu ta ia ez zaitut ezagutzen. Hau esango dut talentoetan espertoa nazelako. Etorri ona hiruroketa berez etorri galako. Hemen partaide gehiagi dago talentu hain gutxiago. Hurrengo urtean epaile utzita ni aurkeztu behar.
Begiak itxi eta amesten denean. Kolorea ikusi ohi dugu beltzean, inon baino hobeto baikaude ohean, honen amaiera bedago azkenean. Zure desio denak bete aldituzu. Nik desioak asko ditut aizu, juergan urten guran neukenik uzu, ta hori ezin dela zuk ikusten duzu. Azkena, noiz baita metxak eri bihurtu ezkero. Jarriko nintzake pozik eta ero, eta momentua oroitu gero egunero, azteko izango denik etzazu espero. Bueno, azkenengo ofiziorako, Aitzol eta Ander urreratu mesedez. Aitzol, kotxi egiratzen zoaz, eta zebrabide baten geratu zara, Ander aguriek paseu gure deuela eta. Behin eta berriz eitzen dotzu pasatako keinue, eta hor zabizie ez aurrera esatzera bisok geldi, bat abestien esperoan. Bai. Aitzol, kotxi egiratzen doa, eta zebrabide baten geratu da Ander aguriek paseu gure deuela eta. Behin eta berriz dabiltzo Ander agurie pastako keinuek eitzen, eta hor dabiz ez aurrera esatzera, bisek geldi, bat abestien esperoan. Torri zara, istripua sortzera, eta nik nahi dotela. Eta nik nahi dotela, joatea etxera. Zuk aurrea eginta, ni bendot aurrera, kotxien sartu eta alengo batera. Kotxien sartu eta alengo batera.
Goizeko bostetatik nabil ni itzarrik, hortutik natorreta zu hemen baldarrik. Pasau gura dozula ez egin negarrik, ni ona etorri naz, begitzen bakarrik. Ni ona etorri naz, begitzen bakarrik. Ezer ez egiteko, zuoin urrundua, gidariei sortuzu, kristolako duda. Hortze, zuk pasatuko, duzunan itxura, ta gauzak ikusteko, Junzaitze sortura, gauzak ikusteko, junzaitze sortura. Ezke hortuen niri gelditzen jat motza ta asfalto berri hau, berriz hain arrotza, nik faltan botatzen dut lengo 600-a. Beraz kendu biztatik zure Opel Corsa, beraz kendu biztatik zure Opel Corsa. Seguru dekozula, zuk hortu itzela, baina hortze herrian, zu zara tentela. Opel Corsa izatea, niri melatela, emon zure kotxe, emon zure hortua, ta autoan partzela, emon zure hortua.
ortua, arroa pasela. Lehen hirurogeian hasi oi ginen balantzan, oin eun hartzen duzue, hirugarren martxan, garai arek joan eta hau ezin dut jasan, lehen zebra bide gabe, dana errazazan, lehen zebra bide gabe, dana errazazan. Bueno, Janire bezala zer du? Saioari amaieri emoteko hausnarketa txikitsu bat eskatuko dut Janire. Eta horretarako bi berba. Gernika eta euskera. Gernika eta euskera. Euskeran Gernika ez da inongo eredu, ze azken urteetan txarto daramagu, eta gure hizkuntzak egingo da galdu, herria erderari eingo baita saldu, eta gure hizkuntza egingo da galdu, bertako alkateak begiten ez badu. Babaigu gara lagun, honezen testigu, zeren mundu honetan dana hainbat diru, ziur izango dira bat bi edo hiru, baina honek hizkuntza bai beti bizi du. Ziur izango dira bat bi edo hiru, holako arnaz guneak eskertzen ditugu. Eta aldarrikapen honegaz eta arnazgune oneri amaieri emoteko txalo beroa eskatuko batzuet, Irune, Janire, Ander,
Honek aurrera segitzen dugu, aste bi barru beste saio bat edukiko dugu, Gernikeko beste bertsolari batzukaz, eta gonbidatuak bai etorriko da, beraz anime usagitxe ezide urrengo astien bebai. Lilibertxo Bertso Eskola YouTubeko kanalien emitiduko dugu seguruenik astelenatan, igual geroa, bueno, joango gara sarietan publiketan, ikusi da. Eta besteri barik, azkenengo txalo zamarrei eskatuko duzuet eta agurreka zamaitxuko dugu, bai? Eskerrik asko dut gaitu. Lehen bezan dut bertsoa mugitzen ari da, ametsa galdetu, zuk ametsa galdetu, didazu lentira, honetatik ez dugu ein nahi erretira, laguna kantuan ta jentea begira, nire ametsa olako plaza gehiago dira. Nire ametsa olako plaza gehiago dira. Bueno, gaurkoan egin dugula, izan dugun ondoen, saio gehiago izango dira, ene lagunoko ondoen. Mikelo musigetzu, aizen bat kompromesu, esango dizuet zuzen, listoia aldu utzi dugu ta ea mantentzen dozuen. Listoia aldu utzi dugu ta ea mantentzen dozuen. Hasi beharko da areto hau be, pixkanak atzean uzten, nola bestaela ertzain horiek desalojatzen gaituzten. Udabarria eta urtea hasi zaizkigun ez puzten. Zuen barreak sentitzen dodaz, naiz da ez die ikusten. Bertso honezen helburua da zuek orain agurtzea, ta etorteagatik nik ahaztu barik denoi gaur eskertzea. Egon gara gu hemen aurrean, ta egin doguzuek amestea, talentuekin ta hortuekin lortu aldo guzora.